Kaixo guztioi, ni zehazen naiz, hogeita hiru urte ditut eta Mexikon bizi naiz. Alde honetan, revoluzioaren mugimendua gaude euskaratzen bideo egiteko. Nire lehen galdera egiten didatena, nola ikasi dut euskaraz. Nola euskara ikasi dut. Bueno, oso interesgarria da eta, bueno, galdera hori. Konservatorian nengoenean, Donostiako txistulariak irten ziren, eta denok euskaraz ari izan ziren. Baina gero, hau izan zen nire lehen aldiz euskaraz entzuteko, eta gero, oporretan nengoenean, ni Mexikoko euskaletxeko webgunera sartu nintzen eta gero onela zioen. Nahi alduzu euskaraz ikastea? Etorri Gabriel ikaslearen gana, asteartero, zortzietatik bederatziera nio. Eta datorren asteartean, nik ni han nengoen, eta onela hasi zen nire euskararen maitea. Euskara hizkuntza europear estelako. Baina gero konturatu egin nintzen euskara oso logiko, bueno, oso hizkuntza logikoa da. Hizkuntza dela. Eta gero nik motibatu egin nintzen euskara ikasteko, eta nik hiru urte eta erdiz ikasi nuen. Eta euskara asko gustatzen zait. Zergatik? Jende askok galdetzen dit. Zergatik euskaraz hitz egiten dut eta nola hitz egiten dut? Guk badakigu euskara oso, bueno, ez da oso hizkuntza famatsua hitz egiteko, baina fama dauka, bueno, euskarak famatuak oso zaila dela fama dauka, eta gero nik desafio ez dakit nola euskaraz egiten da desafio, baina oso interesgarria izan zen, eta gero kontura, nik bost bakarkez ikasi nuen, bigarren bakarka bukatu nuenean, nik neure kontuz hitz egiten hasi nintzen, eta puntu batera iritsi ginen, ikastaroa osoa euskaraz izan da, eta asko gustatu zait. Jende asko ere galdetzen dit, baina non zerbitzen zaizu. Bueno, nik euskarari eskerrak oso aktoresa famatsua jakin nuen.
a Marta Gareda. Es que Marta Gareda neska no euska mexico con euskal etxeko eske etxeko mutilaren neska zen eta gero honekin hitz egiten dut eta asko pozez hitz egiten dut. Bueno, euskara zer da euskaraz? Euskara oso hizkuntza zaila da, baina jarraitzen baldin bazara euskararekin oso, bueno, oso pozik, oso poze, poza, bete zaitu, bete zaitu. Bueno, hasieran kasuak asko kostatzen zaizkit, baina gero oso logikoak izan ziren. Eta adibidez, non kasua. Honetan, nongo kasua, na, ango, eta, bueno, eta bar. No, nik tema, nik, oraindik tema batez, itzegin nahi dut. Bueno, musikaz. Bueno, eske Euskal Herriak kultura musikala dauka eta oso, bueno, asko gustatzen zait euskal musika. Adibidez, Fermin Muguruza, Kortatu, Atarian, La Oreja de Van Gogh, bueno, naiz eta erdaraz kantatzen ari dira. Eta gero Selecta Kolektiboa eta bar. Bueno, musika, bueno, importanteena nire lehenbizian. Bueno, mi conservatorioa itse, bueno, Joan nintzen. Eta gero oso asko gustatu zait nire iTunesean nik hogeita zortzi giga dauzkat musikaz, baina musika osoaz, reggaeton, musika klasika, jazz, eta bar. Orduan musika nahi bazenute oso pozez basatuko dizuet. Bueno, euskaran ez da hain erraza partikula erabiltzen zen duzulako. Nik daukazu nor-nork, eta nik neure buruaz jakin behar duzu, baina oso interesgarria da, eta bueno, nor-nork eta dena aldatu, bueno, dena pasado, ez dakit nola esaten da, pasado euskaraz, dena pasadora aldatu da, baina oso interesgarria da. Bueno, hau dena izan da, idatzi zuen komentuak, eta nik asko, bueno, poz askoz hitz egiten dizuet, eta agur!